Lekeitioko udalak Elizatea kaleko gasolindegiko urbanizazio obraren lehenengo faseko proiektua jendaurrean jarri du. Udalak pizinan hobekuntza lanekin jarraitzen du. Larunbat honetan Kitxo eguna ospatuko da hainbat ekintzakin. Igande honetan Lekeitio trail lasterketa ospatuko da. Asteburuan giro euritsuarekin jarraituko dugu. Lekeitioko udalak Elizatea kaleko gasolindegiko urbanizazio obraren lehenengo faseko proiektua jendaurrean jarri du. Iradokizunak eta alegazioak egiteko 20 eguneko epea zabaltzen da. Azken eguna azaroaren 29 izango da. Abuztuaren 11ko udal gobernu batzordean, Elizateko gasolindegi proiektua berridazteko lanak adjudikatu zituen. Proiektu honekin gune horretako irisgarritasuna eta zaharkitutako ingurua hobetzea lortu nahi da. Urteetako auzokideen eskariari irtenbidea emateko helburuarekin. 2017ko urriaren 31an argitaratu da proiektua Bizkaiko aldizkari ofizialean, eta beraz jendaurrean jarri. Pertsona interesatuak berau azter dezaten eta komenigarritzat jotzen dituzten iradokizun eta proposamenak aurkezteko 20 eguneko epea zabalduta dago, zeina azaroaren 29an bukatuko den. Udalak pizinan hobekuntza lanekin jarraitzen du. Larunbat eta igande honetan, hau da azaroaren 11 eta 12an, hobekuntza lanak direla eta igerilekua itxita egongo da. Astelenetik aurrera, azaroaren 13tik aurrera beraz, igerilekua normaltasun osoz zabalduko da. Larunbat honetan 11etatik aurrera, Kitxo Lekeitioko merkatari elkartearen eskutik, Kitxo eguna ospatuko da Lekeition. Elektrotxarangak kalerik kale goiza girotuko du, eta ordubietan 500 euroko bonoa zozketatuko da eskolapean herriko dendetan erosteko. Igande honetan Lekeitio trail lasterketa ospatuko da. Lasterketa Bizkaia Kopa trail zirkuituan sartzen da. 600 parte hartzaile egotea aurre ikusten da. Irteera, disiplina guztietan plazan izango da. La batalla de los sexos. ¡Por fin, Billie Jean! Soy Bobby Riggs. Se me ha ocurrido una gran idea. Cerdo machista contra feminista de patas peludas. Sin ofender. Aún eres feminista, ¿no? Sexuen arteko borroka deitu zitzaion Billie Jean King, Emma Stone, eta Bobby Riggsen, Steve Carell, artean jokatutako tenis partidari 1973an. Hori kontatzen da pelikulan. Bobby Riggs, hainbat tenis torneo irabazitako gizonezkoa, komentzituta zegoen edozein emakume gainditu ahal izango zuela, 55 urterekin. No digo que no pueda haber mujeres en las pistas. ¿Quién recogería las pelotas? Oh, por Dios. Billie Jean King, 29 urteko emakume tenislaria jarri zitzaion aurrean genero gorena zein zen erabakitzeko. La batalla que todos estabais esperando. La batalla de los sexos. Eguraldia. Gaur ere giro euritsua izan dugu eta temperatura maksimoak ez ditu 13 graduak gainditu. Ostiralean eguraldi euritsuarekin jarraituko dugu. Batez ere arratsalde gauean botako du euri gehien. Temperaturak gutxi igoko dira. Larunbatean euri arina egingo du egun guztian zehar, baina ez ditugu ostiraleko zaparradak izango. Mendebaldeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin eta temperaturek zertxobait gora egingo dute. Itsasoan arratsalde gau partean 3 metrotarainoko olatuak izango ditugu. Igande goizean zerua estalita egongo da eta baliteke zertxobait bustitzea. Eguerditik aurrera haizea bizi ibiliko da bolada gogorrekin eta arratsalderako iparraldera aldatu eta euria ekarriko du. Itsasoan olatuen altuera 3 metro ingurukoa izango da.